larun batean jokatu zen txirrindularitzan Aiztondoko sari nagusia. Espainiako kopako 5. proba izan zen, eta bertan 200 txirrindularitik gora atera ziren. Eguraldi ona lagun Aiztondoko errepideetan, hainbat itzuri emanez osatu zuten lasterketa emakumeek. Lasterketaren berri izateko mendoko antolakuntza taldeko kidea Ander Altuna, ongi etorri. Arratsaldeon. Hortzik usten dugu larun bateko irudiak, eguzkipean txirrindulariak irteera puntuan, kadeteak izan ziren lehenengo irteera hartzen, 37 kilometroko ibilbidea egin behar izan zuten. Kontatu guzu, ze ibilbide egin behar zuten kadete? Bueno, kadetek aurre ikusita zeon bezala 4 itzuli zeuzkaten, ambulantziekin eskabatek arazoak izan zituenez lasterketa apur bat moztu behar izan genuen, eta 3 itzuli izan zian azkenik. Beraz, 28 kilometro osatu zituzten baieran zehar, 3 itzuli emanez, eta hoxe izan zen lasterketa. Lasterketa oso azkarra izan zen, hasiera oso azkarra atera ziren neska txirrindulari hauek, 39,8ko batez besteko atera zuten guztira. Lasterketa motxak dira eta azkarrak. Bai, hori da. Pasaden astean esan genuen bezala, emakumeen maila azken urtetan asko igotzen ari da, eta 3 kategoritan lasterketak oso azkarrak izan zian. Hortzik ikusten ditugu txirrindulariak Zizurkilgo kaleetan, ibilbidean zailtasun nagusiak Zizurkilgora igotzeko aldapa zuten. Bai, hori da. Puntu nagusia hori da, baina esan beharra dago baita Asteasu bideen poligonan sartze dianen baita malda txiki bat badute, bastanteko eragina izateula karreran nondik norakoan. Kadeten sailkapena errepasatuta, neska azkarrena madrildarra izan zen, Eba Angela, 2. postua Maitena Agerrek lortu zuen, 3. postua Amaia Lartitegik. Aipatu behar da, Garazi Estebezek Gipuzko Giberriko 4. postua lortu zuela, eta hortik aurrera denera 50 kilometrotik gora iritsi zirela helmugara. Parte hartzea gerozta handiagoa. Bai, hori da, kadete mailan batez aipagarria da partaidetza asko igotzen nahi dela. Eta, 50 txirrindulari helmugara iristea esangarria da, txirrindulari hauek bai txirrindulari kopurua gora doala, baina maila bai ez bakarrik lehenengoena denena baizik 50 helmugara iristeko, maila handia zeola esan nahi du horrek. Ibilbidean aldapatxoak bat dela, baina sprintean erabakitzen lasterketa, lehenengo 6 txirrindulariak iritsi ziren denbora berdinean, 6 txirrindulari horien arteko sprint ikusi zen Bilabonako kaleetan. Bai, maila handiko txirrindularik dira, denboraldi guztien zehar beraien arteko burruka nabarmena izaten nahi da. Eba Angela madrildarra, Amaia Lartitegi, Maitena Agerri paraldetik etorritako txirrindularia, Naia Mondarain Tolosarra bera hor aurrengo taldean sartu zen, aipagarrian eskauen lana. Behin kadeten lasterketa amaituta, elite eta 23 urte zazpikoen txanda izan zen. Hauek lehen itzulia osatzean juvenilen txanda izan zen. Hortzik ikusten ditugu 2. irteera hortako irudiak. Hauek Aiztondo bailarako ibilbideari 8 itzuli eman behar zizkioten guztira. Azkeneko itzulian adurnara igoz. Oso gogorra egin zitzaien lasterketa, uste baina bero gehiago egin zen larun batean Zizurkilen. Eta honek eragin handia dauka azkenen lasterketa luzea, gogorra, urte oso ondozkatenekin aldera duta, lasterketa maieran nabaritu zen, 16 juvenile bakarrik bukatu zuten lasterketa, eta hori lasterketan gogortasuna eragin ez izan zen. Ibilbidea aipatu dugu kadeteen kasuan Aiztondo bailarako zirkuitu hori, kasu honetan ere ibilbidea berdina. Agian ez dira mendate gogorrak, mendate luzeak, baina behin eta berriz zirkuitan bueltaka gogortu egiten da lasterketa. Bai, hori da. Azkenen, Zizurkilgo aldapa ezagutzen dugu, ez da aldapa gogor bat, baina behin eta berriz azkenen 9 aldiz igo behar dezunen, lasterketa maiererako oso gogorra egiten da. Lasterketaren bilakerari dagokionean, pelotetik 4 txirrindulari, aurrera joan ziren ihesaldi nagusian, Bizkaiako 2 txirrindulari eta Lointekiko beste 2, 4 horien artean zegoen lasterketa. Nolako bilakera izan zuen lasterketak? Egia esan, harritzeko izan zen lasterketa amaiera. Bai Lointek taldeko 2 txirrindulari eta Bizkaia taldeko 2 txirrindulari zeuden, talde indartsuenak beraiek dira. Eta bazirudin, talde bakoitzeko 2 txirrindulari egunda iesaldian lasterketa hortxe amaituta egongo zela, beraien artean jokatuko zutela lasterketa. Baina juvenil mailako txirrindulari mordo bat badaude maila bikaina daukatenak eta pelotoien beraien lasterketa lehiatzeko asmotan indarrez jarri ziren azken itzulitan,
eta ihesaldia bertan bera uztea lortu zuten. Azken kilometroetan hortxe Adunako gaina izan zuten, da hori izan zen Adunako gaina erabaki garria gehien bat. Bai, hori da, lasterketa buruan zijoazten lau txirrindulari harrapatu zituztenean, atzetikan Mabi Garzia lehen urteko garaileak erasoa jo zuen, Eider Merino eta Lorena Llamas atzetik atera ziren, Mabi Gazkenen ezin izan ziren beraien erritmoi jarraitu eta beste bi txirrindulariak izan ziren aurrera joan zienak eta beraien artean jokatu zuten lasterketa. Halaxe da, azkeneko sprint horretara bi txirrindulari iritsi ziren lasterketa lehiatzeko asmotan, Lorena Llamas izan zen azkarrena Bizkaia Durango taldekoa eta Eider Merino Lointekekoa bigarren postuan, azkeneko sprint horretan erabaki zen bi horiek iritsi ziren Bilamoneko kaleetara. Bai, hori da, 500 metro faltan Lorena Llamasek erasoa jo zuen, metro batzuk ateratzea lortu zuen Eiderrei eta naiz eta Eider azken metroetan azkarrago zetorren eta bazirudien aurreratzeko aukera edukiko zuela, Lorenak irabaztea lortu zuen. Juvenilen behaldean aipatu dugu, 16 txirrindulari bakarrik amaitu zutela lasterketa, eta horien artean azkarrena Sofia Rodríguez izan zen. Zergatik 16 txirrindularik bakarrik amaitze hori, ez dakit zenbaki ez da ordu handia. Bueno, maila aldaketa handia da, lehen urteko juvenilak batez ere, kadetetan lastertzetik datoz, 40-50 kilometro gehienez egin dik, 80 kilometro egitera pasatzen dira eta gainera maila goreneko txirrindularekin. Eta hori, azkenen erritmoa igoiten da, kilometraje askoz ere luzeagoa da, eta bigarren urtekoak pixkanaka kategorira moldatzen dijoaz, baina lehen urtekoei asko kostatzen zaie. Antolakuntza aldetik lan asko baten du lasterketa hau antolatzeak, gaurko eguna baloratzeak egiteko eguna izango da, nolako baloratzea egiten duzu? Oso positiboa egia esan. Ambulantziarekin izan genuen gorabehera txiki hori kenduta egun oso positiboa izan zen. Eguraldi hona atera zen, voluntarioen aldetikan lana ikeragarria izan zen, eta oso positiboa. Taldea gustora juntziren, inguruan gerturatu zen jendean sentsazioa oso positiboa izan zen egunen amaieran. Hoxe izan da, Iztondoko sari nagusiak larun batean eman zuena, eskerrik asko, hona etortzagatik eta beste bat arte. Mila esker. Can bring